berriz ere kaleak hartzeko deia egin dugu Basauriko herrian, simbolikoki gaur kalea hartuko dugu ekimen berezi batekin. Ezin dugu ahaztu martxoa 8 honetan mundu mailan gertatzen ari den eta daukagun panorama, hemendik elkartasun eta besarkada solidario bat mundu mailan ditugun ahizpa guztiei, Venezuela, Estatu Batuak, Palestina, eta baita ere bereziki luzatu nahiko genioke elkartasun besarkada bat duela gutxi bere gizona eraildu duen Sarraigurenen Tatianari eta bere familiari. Hemen gaude esateko feministok baditugula alternatibak, badaukagu mundu honi erabiltzeko eta beste mundu hobeago bat eraikitzeko alternatiba ditugu, eta hemen gaude hori adierazteko. Eta azkenik ere nahiko genuke mugimendu feminista bezala luzatu deia martxo honetan 17an daukagun greba orokorrari, nahi ditugulako bizitza duinak eta lanpostu duinak eta soldata duinak.